Bueno, hementxe segitzen dugu, kasu honetan bertze etapa berri bat egiten ari gara, edo ari naiz. Zangotzan segitzen dut, kasu honetan hemendik Gareserako bidea hartuko dugu, zehazki Doneiakue bidea egiteko idea dugu, eta hemen dut nire gregarioa edo nire laguna, Eneko, ez? Eneko zara, hemen zangotzarra da, eta berak lagunduko digu gaurtxe Gareserako bidean, aber noraino aietzen halko garen, eta pues, beti bezala, ez? Ikusiko dugu, aber, Enekok zer esplikatuko gaitun, ze ikusten dugu ja ekipatua dagoela nahiko ongi, eta nik uste dut hor barrenean zerbait ere egongo dela bizikletarekin zerikusi handia izango duela. Hori da. Eta bueno, pues, ongi etorri, eta eskerrik asko hitzorduan erekin egiteagatik. Horregatik. Eta oaintxe bertan ateriko gara segidan Zangotzatik. Aber kotxe txuriak zer nahi duen, joan nabaduzu eskuinetikola, Aur. Hemen denak izagutzen dire, eta ni hemen nago Makil honekin eta Kriston Lotxa. Bueno, Eneko, pues, oaintxe bertan egin errandutena, ez? Joaki gara Gareseko bidea ingo dugu, Doneiakue bidea. Zer kilometro do, zer distantzia dauka edo? Zangotzatik Gareseraino uste dut daudela 75 kilometro dola, mila aldera desnibela dauka. Eta, lehen esan dizudan bezala dauzka bidezka txikiak eta pizkat teknikoak dira. Hemen dauzkazun, Aibarreko menditik eta hola, nahiko teknika ona izan beharko duzu. Ikusiko dugu, noraino aietuko garen, ez dugu ziurtatuko, iritsiko garen edo ez, baina behintzat ateri gara. Nondik da, hemendik? Hori, aurrera. Venga, guazen. Aurrera, hori da. Erran bezala, zu Zangotzakoa zara, hori da. Eta ikusten dutenagatikan, ekipatua zaude ere bai nahiko ongi. Aurrera dena? Bai, dan aurrera. Venga, guazen. Ezango dizut, noiz biratu ezkerrera. Hori da, bai. Hola jantzi naiz, Zangotzan daukagu taldetxo bat. Taldetxo edo bi taldetan ezberdintzen gara, ze dauzkagu globeroak esaten duen bezala, hola taldetxo bat, eta gero beste taldea edo ekipoa gaudela konpetitzen da. Juten gara... Zehazki mendi bizikleta edo dena nahastua? Karreterakoa eta... Hori da, gaude danak nahastua. Grabela, errepideko bizikleta eta mendiko bizikleta. Grabela gaur egun ja modan jartzen ari den gauza bat da, eta ikusten ari da, dena azten ari dela, así que... Eta kasu honetan zuk, mendi bizikleta egiten duzu, ez? Bai, ni dana egiten ditut. Segi, arrera. Kotxea, sartu hartzen. Bai. Nabaritzen nuen atzean furgoneta bat eta paso eman diot, baina eta orduan horrek erran nahi du ere bai, konpetitzen ibiltzen zarela? Ibiltzen zara lasterketak eta parte hartzen, Adibidez, pasatako asteburun Caja Rural lasterketak edo zirkuitoak egiten ditugu eta kasualitatez Oibarren egin genuen lasterketa. Orduan horritu genuen zirkuitoan eta gustora. Eta, guatzen pixko bat esplikatu hemen ezker? Ezkerrera, bai. Bale. Nondikan heldu zaizu zuri bizikletan ibiltzeko ohitura edo betitikan izan duzu edo txikitan igual futbola egiten zenuen eta gero berandu hasi zinen bizikletan do beti izan da zuretzako bizikleta? Zuk izan duzun bezala, uste dut txiki guzti bezala azten gara edo futbolan edo eskubaloian edo beste kilo batzutan, baina beti danik gustatu zait bizikleta eta futbola utzi eta honekin topera zartu. Hori zenbat urtekin izan zen más o menos aldaketa hori edo? Uste dut 16 urtekin ja nengon bizikletan gustu hartu eta 18 urtekin futbola utzi eta... Eta ja bizikletarekin hasi zinean ja zeneukan pentsatua konpetiziora joan nahi zen nula edo batez ere izan zen gehiago lagunakin ibiltzeko edo eta gero igual ikusi zenuen aukera, ez? Kirola egiteko eta hori hasi ginen, lagun batek egiten zituen kompetentziak eta berakin hasi nintzen eta gaur arte. Eskubira? Hemendikan? Hoi da. Bale.
Bueno, hemen ja ikusten dugu ja bidea pixka bat... Izten dela. Bai. Ez da txarra, ez da txarra. Ongi, eta hemengo lasterketaz aparte ere bai, adibidez igual Nafarroa inguruan edo kanpoan edo parte hartu duzu? Bai, bueno, hemen Zangotzan Aragoi ondoan gaudenez, han beste lasterketa bat egiten dira, 5 vías deitzen da. Bale. Eta han baita ibiltzen gara, bueno, Gipuzkoan baita ere, Bizkaian... Osa, mugitzen zarete, hori da, Herriozan baita ere, eta, bueno... Hor, badago lasterketa bat, hemen hurbil dagoena Lizarran, Nafarroan, bastante famatua dela, ez? Tierra Estella Epic edo... Hori ere bai bart hartzen duzu hor. Hori, aurten albaldin badut egingo dut. Hori gogorra da, ez? Bai, oso gogorra. Hori entzun dudanagatikan, nahiko, osea, hor etortzen dira igual... Oso jende ona, bai. Profesionalak ez dakit, baino... Hoi da, bai, profesionalak. Bai, ez, etortzen dire. Punto uzi ematen dira, eta, bueno, profesionalak behar dituzte beraien kompetentziak egiteko, hori da. Eta gero ere bai, Valentzian eta leku horietan ere bai, horrelako lasterketak ere bai badaude, baino hiegia dire, igual palabras mayores, ez, erraten den bezala. Jo, Bueno, ni urtero, urrengo astean egiten da, Katalunian, Igualadan, Volkat deitutako bat. Vale. Eta dira 4 eguneko lasterketa. Eta hori baita egin dut, 4 edo 5 alditan. Eta zuen bizia bizikletan, zeren pentsatu nahi dut ez dela zure ofizioa, ez? Osea, zuk zuretzako hau afizio bat da, ez? Bai, que me caigo. Ya está. Kasi lurrera, Erran bezala, zu printzipioz hau ez da zure lanbidea, ez? Ez da nire lanbidea, ez. Nahiko nuke, baina... Baina, eta horrekatik, hala ere, holako konpetizioak prestatzeko eta suposatuko dizu denbora, sakrifizioa edo zuza pertsona bat igual ez duzula inbesteko ez dakit nola erran, edo buru gogortasun hori kaina ematen, edo bai. Ematen dut, baina ni bakit hau ez dela nire... Ja, bai. Nire lana, nire bizitzako lana. Baina, bueno, juten gara, nire helburua da beti... Aliketa hauekien egin ere bai, ez? Ondo bukatu, Claro. Lasterketak ondo bukatu, eta beteta. Claro, bai, dena emana, ez? Eroririk gabe... Dena emana. Eta, bueno, etxera ondo bueltatu, amak esaten duen bezala. Bai, ez? Hori ere bai, suposatzen dut ere, kanpoko lasterketatara ere bai, probetxatuko duzue asteburu pasa, ez? Eta horrek ere ematen dizu aukera hori. Beste leku batzuk ezagutu, Gipuzkoan, Bizkaian adibidez, Herriozan, hemen ondoan dauden... Pues, turismoa nola aipatu dugun, ez? Turismoari buruz, guain, pixko bat, Zangotzak, turismoa, batez ere igual, bizikletaren turismoa edo badauka, edo ze turismo mota izaten aldu Zangotza herriak? Zangotzako turismoa, bueno, izango dira Eliza asko dauzka. Vale. Eliza romanik, bueno, romanikoa nik ez dut zer ulertzen, baina... Nik ez da ere. Baina jende asko dator, autobusetan daola, Elizak ikustea, ze herri polita da, bueno, duela gutxi National Geographiken aterazan... Eskuin, bale. Hori da. Aterazan National Geographiken, ze historia oso polita dauka Zangotza, bikingo historia batzuk eta holakoak. Eta hori da, printzipioz daukan turismoa. Beste turismoa, guk egiten ari garena, ez da peregrino asko datoz hemendikan, ze Zangotzatik pasatzen da Aragoi Donejaku bidea. Eta, bueno, Garesen elkartzen da Iruñako beste bideakin. Baina hau izango da gehiago igual oinez, bizikleta igual gutxiago. Jendea egiten du oinez eta bizikletan, sartu hemen. Bai, pues, que ez dakit nondik sartu nahi zen. Guela ezingo nahi sartu horrat, A ber, momento bat, Tera, ona. Bai, noa. A ber, hau da... Tomas Falsas ez, hau dena agortxe. Bide txarretik sartu nahi. Batez ere igual, oinez, bizikleta baino gehiago igual. Bai, jende asko egiten du oinez. Oinez. Ni bi alditan egin dut... Malda hori igo bar dugu? Bai. Bale, oso ondo. Kamarakin, ez dakit nola moldatuko nahi zen.
Eta kanbioak ere ezin ditut aldatu. Ze ba? Hemen daukat engantzatuta. Ah, bale. Hemengo katxarro hau. Bale, eta harrapatu dituzu kablea. Bai. Bueno. Lehendabiziko aldapatxoa, Txoa, aldapatxoa. Urrengoa pixka tenteago jartzen da. Bueno, pues igual, hanka lurrean. Bale, nahi batzu arregatuko ez dut. Ya está. Ze hau! Bai. Bueno, nahi batzu beste leku batetik jungo gara? Errazago? Posible da? Bai. Bale. Bai, ze hau nik ezingo dut igo. Hala, mira, ikusten? Hemen ez dago tramparik, Joder. Kamarakin eta ezin da. Ja. Ezin da. Ez da nik ezin dutelako, da kamarak ezin duelako hori igo. Ja, ze da, bote ematen. Gainera gaur eguraldi ona, eskerrak. Bai, ze goiz sakarra atera da, Bai, ez? gaurkoan. Euria hasi egiten da, esan dut... Hor, hemen Zangotzan zenbat biztanle zarete badakizu? Ba, Zangotza ez da iristen 5.000 biztanlera. Uste dut garela 4.950 edola. Ostras, bale. Bueno, herri... Osa, badaude biztanlea, baina, bueno, txikia ere bai, ez? Bai, da herri txikia. Berez, uste dut dala hiria. Ah, bai? Zangotza da hiria, ze... Bueno, ez dakit ze urteetan erosi zuen hiri tituloa. Joder, bale. Eta hemen ze aukera ematen ditu? Hortik? Bai. Ze aukera ematen ditu Zangotzak edo inguruak, pues, mendi bizikletakin ibiltzeko edo errepidekoakin edo... Badaude aukera, ibilbideak. Hemen dauzkazu aukera asko. Biziketan, mendiko biziketa bidezka txikitatik nahi baldin baduzu, dauzkazu sendero pilo bat. Gravel biziketakin nahi baduzu dauzkazu kriston bide ona. Eta errepideko bizikletakin nahi baduzu bueno, lehen esan dudan bezala, Aragoi da ondoan. Bai. Eta Aragoitik iaia ez dago kotxeri pasa. Orduan, pues, da pixkat gozada bat. Bai, ez, lasaiago. Hori da, lasaiago. Arrisku gabe, ez? Pena bat da, ze ez dauka Nafarroak dauzkan errepideak. Ja. Errepide ona. Baina, bueno. Joder aldapa, Hau zer da, Auzo bat edo? Da Rocaforte. Ah, bale. Auzo bat. Edo herri bat. Bueno, da, bai, Zangotzako, bueno, hau zen Zangotza zarra. Ahí ba. Bueno, nitxutik, Ja. Bueno, hemen bukatzen da, Hemen eskuin. Abira, Rocaforte. A ber, kartela. El Romeral, Zangotza. Bera, eskuin. Guain descanso. Bueno, orain egoaizeakin. Hau da Rocaforte herria. Eta hau zen... Zangotza zarra deitzen zen edola. Zangotzako lehenengo herria. Gero... bueno, hasi zeren enpresa tala ona iristen eta Zangotza pasen zen hori bai ondoa. Bire ze bide polita orain, hemen ikusten da, joder, prestatua dagoela, ere bai igual, hemen esi hauekin eta ongi dago. Ikusten da, eta zuek segurazki ez duzu antzemango, baino hor goian badaude eoliko batzuk, eta daude a tope. Horrek erran nahi du, haizia dagoela hor goian. Así que ez dakit igo bar garen altura horretara, baino... Ez, gaur sorte daukazu ez garela aruntza igoko. Bale. Bueno, eta orduan, ez dakit gaur entrenatzeko eguna zenukan edo ez, nirekin hitzordua zenu, baino... Ez, nik ez daukat entrenatzeko egunik, ordurik, ez ni... Pizkat... Ez daukazu entrenatzailerik eta nire kabuz. Ni nire kabuz juten naiz. Ongi, hola. Nire bizikleta ikusteko modua, bai, hori da zuzen. Nire bizikleta ikusteko modua disfrutatzea da. Hori ongi dago,
horrela sanua da, ez? Hori da, Kirola... konpetentzietan tabla aritzen naiz, baina nire bukaera azkenean da disfrutatzea. Ez da ez irabaztea, Azkenean horrela bai disfrutatzen da, eta ez bertzen modu batean, ez, igual itxu-itxuan... Hori da, zigortuta gongo bazina bezala. Niretzako ez da... Obligazio bat izango baritz, uste dut ez nukela egingo. Ja, seguro ez ez. Edo igual, hasiko zinean atope, baino hori luzean jarraitzea, segurazki ez da bat ere osasuntsua eta ez zenun agontatuko. Eta datorre, eta etorkizunea begira, lasterketaren batera parte hartzeko gogoak izango zenitun edo baukazu hor burutan lasterketaren bat bai edo bai egin nahi duzula? Ba, aurten nijoa Poloniara... Nondik da? Ezkerretik. Ongi. Aurten nijoa Poloniara... Poloniara, Daukat gravel lasterketa bat. Bai ba. 300 kilometroko lasterketa, eta hori pizka bat prestatzen, hori da nire urteko noiz da, ze hilabetetan da hori? Ekainaren 20an, da. Ostras! Orduan, Poloniarako bidean, maletak hartu, biziketa hartu, eta... Oporra bezala, ez, igual? Hori da. Astetxo bat edo, ez, zu joango zara, edo horrela? Bai, bi aste goaz, ja, ara juten garenez, ba... Ze ongi. Furgoneta hartu, eta... Ez, hegazkinen goaz. Hobekigo, ez? Hori da. Eta horretarako pixka bat ere, ba, igual orain, horreri begira prestatzeko edo, ez? Hori da. Entrenamentuak egiten. Entrenamentu luzeak, azkenean da resistentzia lasterketa bat, ez da... Zenbat kilometro erran duzu, 300 da? 316. Ostia, ez eta desnibela? 6.000. Guau! Eta hori hemen entrenatzen alduzu? Bai. Biharko prestatut gaurko antzeko ibilbide bat, Iruñeraino noa. Ostras! Elomendigo, jaitsi, Kampanasera jun, gaurkoan Done Jakue bidea antikan pasatzen da. Eta gero... Zenbat kilometro duzu pentsatu egiteko bihar? Bihar, uste dut, biharan 140 kilometro, 3.200 metro. Wow! Gravel bizikletarekin? Gravel bizikletarekin, Gravel bizikletarena probatu zenuen eta gustatu zitzaizun. Hori da. Bai, hemen badaukazu aukera gravel bizikletarekin ibiltzeko ere bai? Olako begira zelako errepideak da... Laun batek esaten duen bezala, autobia dirudia. Bai. Egia da, hemengo bide hau oso ongi mantendua dagoela eta oso erosoa dela, ez? Ez daude zuloak, errepideko, graveleko biziketan ez daukazu suspensiorik, eta orduan besoak eta eskumuturrak asko sufritzen dute. Sufritzen dute, ez? Hori da. Baina... Hau, gozada bat da. Zerbait dauka, ez? Graveleko biziketak, ez? Engantzatzen duela, igual. Uste dut dela abentura pizkat, ze modan jarri da bikepakin edo lakoa, eta bakizu, kanpaina den dartu, gaur hemen egingo dugu, eta bihar ez dakit non egingo dudan. Orduan, da, abentura pizkat. Abentura. Zen punturen bat jarri, eta... Ze ongi. Momentuz ez dugu ez da bat ikusi. Igual norbait ikusiko dugu. Hautxe goaz. Poieki, atera gara Zangotzatik. Eta guain urrengo erreferentzi puntua zein izango litzateke. Ba, Aibarreko portua. Aibarreko portua. Hori da. Eta hori asko gelditzen da, edo? Pues, uste dut... 5 minuto. 6 kilometro dola. 6 kilometro? Hori hauniz da, ez? Baina, bueno, más o menos horrela, edo aldapa gogorren bat badago? Ez, orain iturrira iristen garain eraino. Vale. Uste dut... Badago iturria orain? Bai, bizpahiru kilometro. Bueno, pues zingo dugu geldialditxo bat ura edateko, zeren Ibaiek ez du ekarri. Ura edateko, eta horrez dakit, horrez dakit antzematen duzen, baina hemen eguzkiak jotzen du,
Eta ni nago hemen Gainera ibai sira honekin. beltzez jarrita. Bai. Termikoa, galtzak, eta hemen eneko galtzamotzetan. Galtzamotzak. Ja ez gaude neguan. Hori da. Ja ez gaude neguan. Zangotzan esaten duten bezala pixkat mikroklima daukagu. Bai, ez? Euriak erortzen direnean, askotan geratzen dira edo Leire mendilerroan, edo Loitin, hor geratzen dira eta ez dira Zangotzaino pasatzen. Orduan, normalean, eguraldi ona daukagu hemendikan. Baina, hego haizea datorrenean, udaran, trumoiak eta lazten direnean, izaten dira eurik azkabarra, gogorrak. Ja. Bueno. Baina eskertzen da, hemen zelai hau, eskertzen da. Eta egia erran haizea ere ez du ari hemen. Hortxe eolikoak daude. Ari da haizea, baina hego haizea daukagu. Orduan laguntza pizka daukagu. Bueno. Poste ongi ni hemen Nafarroako txoko desberdinak bisitatzen ari naiz, bizikletarekin egiten ari direnak, bide berdeak, Eurobeloa ere bai, Europako bizikletarekin lotura daukan bide hori, Baztan bidasoa ingurua, Basagurua, inguru guzti horiek, eta bueno, hemen erran barra da, ni Zangotzan ez nitzela egondua, eta bueno, ongi dago horrelako bide hau ezagutzea, etorkizun baten Alto de Aibar 5 kilometro. Hori da. Así que momentuzko helburua hori izango da. 5 kilometro. Hortxe dago, Aibarreko portua, hemendikan ikusten da. Non dago? Errautak ikusten dituzu? Bai. Pinuak bukatzen diren lekuan, hor. Eskuin kaldean? Hori da. Horraino joan barra gara? Bai. Vale. Bueno, hortxe. Segituko dugu izketan. Grabatzen eta zuek ikusten nola goazen. Freskoa. Bueno, segituko dugu hemen. Harat. Bueno, ikusi dezakezutenez, bidezka hemen... Bai. Pizkat zailago jartzen da. Hemen pixkat tekniko guaia, zonalde hau. Horregatik erabaki dugu, bat bertzearen atzean joatea. Ostras! Eta... hortxe. Holaxe. Hartuko du distantzia pixko bat, nik ere izateko distantzia ikusteko zer datorkidan. Zeren batzutan, derrepente, harriko eskor handi bat eta... Bueno, pentsatzen nuen pixkat txarrago zela, baina ez dago ezki. Niretzako nahikoa, horrela... Bueno, hemen pixkat zailago jartzen da. Hemen ja komplikatzen da, niretzako behin. Igual, jetxi beharko naiz, txirrindatik eta dena. Nekok segituko du, baina Ibaiek ez dauka teknikarik hemendik ibiltzeko. Ikusi duzen bezala. Bueno, pizkat zaitzen da, baina politago da bidea, hola. Bueno.
Hartuko dugu ezkerretik. Bai. Zaitezke hortik gane, bazu? Bai. Bueno, txungillo. Hau dena, Hementxe! Hemen digratori, bai. Hemen! Kostata baino baguzi. Pogatxarren urrengo gerregarioa. Bai, ez? Bueno, hau pixkat hobekigo. Hau da hobeto jaisteko. Bai. Ziztu bizia. Begira, bidezka honetan, bai. Izan dudan istripurik larriena, bai. Izan da hemen. Zer hautsi zenun, klavikula edo? Iaia. Ba. Gaina bakarri nengoen, eta pentsatzen nuen puskatu nula, eta iritsi nintzen zangotzaraino, bakarrikan beso batekin, Ostras. ze bestean neukan holan kabestrillo. Orain dela unitz pasatu zen hori? Bai, 18 urtekin edo da. Ja, ahaztuta daukat. Bueno, ahaztuta goratzen dut. Abakizu, gazte zarenean, kaskuri gabe, Ja. Desastre. Hemen lurrean botata, kriston mareatuta, Bai, Bai, gutxi geratzen dela, ja. Horri guztu dut errepide zati bat. Hori da. Azkeneko tramua. Kontuz hemen, erori dela. Wow. Ea, txapeldun! Bai. Hortxe errepidea ikusten da. A ber.
Hemen lokatza pixkat, iristatuko gara, zikinduko gara, baina berdin du. Xopa! Bueno. Epa. Lokatza. Karretera azpitik. Aldapa! Edo jetxik. Ni jetxiko naiz. Ez dauka kanbiorik. Egingo dut oinez. Onain azalduko dizuet. Arazo mekanikoekin nago eta azkeneko zati hau oinez igoko dut. A ber, Eneko. A ber, geldi alditxoa. Hementxe gaude ez, Aibarreko portuan. Hori da. Erran bezala, Zangotzatik etorri gara hona, hemendikan jarraitzen dugu, hor ikusten da Izko eta gero Montreal aldera. A ber, lehen aipatu duten bezala, erabaki bat hartu dut, Eneko jarraituko du, entrenatzen segituko du, nik hemen erabaki hartu dut, hemen gelditu beharko naiz, zeren arazo mekanikoekin nago, aldagailuak ez funtzionatzen eta ikusita ze etapa honen ezaugarriak ez du ezinezkoa izango litzateke bizikleta egoera honetan egitea, gero ere bai kamerakin arazoak ditut soportearekin eta hautsi egin zait. Orduan erabaki dut nik berriro bueltatuko naiz hemendikan hartu duten bidea Zangotzara eta Eneko jarraituko du. Eskerrik asko Eneko nerekin hitzordua egiteagatik eta erakutsi didazun bidea hau eta egiteagatikan. Plazer bat izan da neria, zu ezagutzea eta, suerte izan datorren lasterketatan parte hartzera, guain Poloniara joango zarela ere bai aurten zure helburuetako bat hori egiteko. Hori da. Así que, hoxe. Kilometroak egingo ditut, eta hori da, Poloniako lasterketa prestatu. Ikusiko dugu interneten edo sare sozialetan zer modu zibilizaren eta erran bezala eskerrik asko. Eta, plazer bat, eta berri ikusten garen hori, nia segituko Zangotzaldera berriro. Eta, moldatuko. Mi esker zuei, Zangotzaldea ezagutzea emateagatik, gure taldea ezagutzea emateagatik, eta plazer bat, zuekin bueltatxo bat ematea. Así que, zuekin ikusiko dugu elkar hurrengo etapa batean, ja biziketa moldatua eta bertze etapa bateri aurre egiteko. Así que, eskerrik asko eta hurrengo arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.